Eta gizuen bezala guk legealdi hasieran e, egin genuen e, eta hartu genuen konpromiso bat gizartaren aurrean. Da zan, ekonomiaren susperralderia izango zala e, estrategik uspeditik e, zeuken e, elementu importanteena. E, ikuste genuen arlo sozialak importantzia dut zeukela, baina e, ikuspegi sozial hori jorratzeko baliabidea behar zirela eta hortarako ekonomia indartsua behar genuela. Eta hor oinarrian dagoen estrategia ekonomiko baten beharra guk e, gogoratzeko pixka bat jarri genuen martxan plan bat, e, ekonomia suspertzeko plan bat, eta esan genuen, eta betetzen ari gera, e, berreun milioi euro e, izango zituela plan honen legealdi osoan, eta berrogeita amar milioi urtero. Guk egin ditugun politika guztien ondorioz, gipuzkoan, bi mila zortzi da darrogei zortzi enpresa eta zentro jaso dutela e, forualdun babesa. ikuspegi integral horretan, datu hori, bi mila zortzi eta zortzi enpresa eta zentro, ba, niretzako oso osanguratsua da. Bestalde baita ere, babestu dugu lareunda emberetzi enpresa berrien sorrera gipuzkoan. Bigarren importantea. Eta horietatik hainbeste, hainbat eta hainbat gaina dira oinarri teknologikoa dutenak. Guk uste dugulako oinarri teknologikoa duten enpresek ba, diseinatzen dutela baita ere gure e, ekonomiaren etorkizuna. Eta arlo horretan e, bereziki inzidentzia ondia egiten dugun. Eta gero lanpostuen ikuspeditik, lanpostu berrien sorreraren kontribuzioa egin dugu baita eraguru programekin, eta hor eh, mila zortziron da irurogei lanpostuetan eta lanposten sorreran eh, ekarpena egin dugula, baizu zenean eta bai zeharka. Eh, Baina kopuru hori azpimarratu nahi genuke. E, el esforzo eh, desta de diputación desde el punto de vista de las prioridades de centra en el desarrollo económico, y el Departamento de Promoción Económica pues, lidera esa cuestión, en la medida en que el, el, pilar fundamental de nuestra estrategia económica reside precisamente en una estrategia industrial. Gure apostu estrategiko bat izango da fabrikazio aurreratuan. Ezin bestekoa ikusten dugu, horre egotea, gipuzkoa izango da mundu mailan eh, makina herramienta manufakturan lantzen dituzten enpresa konzentrazioa handiena daukan lurraldea, eta ezinbesteko irutzen zaigu enpresa txikit hartan horiek, arlo hoietan, eh, lau zero eta fabrikazio aurrera tu estrategia erronka horretan, ba, ba, punta-puntakoak izatea. Destacaria que la Diputación de Gipuzkoa, ba,